Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, gero etorritzan guritasun ez guretakoak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erroki jauna, Kristo erroki jauna, erroki dakikula jaitiko guztizan sua eta gure bekatuak batak nire eraman gaitzara betiko bizitzara. Egin ezagun odoi. Garri ezazu jaizko ahal guztiguna. Garizunako penitentzia aldian bihotz bereturik Pasko egun santuetara iritsi daitezen. Zure seme Jesu Kristo jaunaren bitartez, zure gine eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis liburutik. Israelek maitea gozoen Josepezko semea baino, zazarago semea maizuen, eta soineko luzere sorguna egin zion. Joseren senidek ikusi zutenean, aitak eura maitea gozuela beste guztia baino, horregatik gorrotoa zioten, eta ez zuen iz bat honik arrentzat. Oan ziren, arren senide sirika aitaren altaldeak arretzea, eta Israelko onela esan zion Joseri. Zure senide, kenen alde izango dira altaldekin, zatoz haien gana joan behar duzu. Oan zen beraz Jose bere senide dira, eta datanen aurkitu zituen. Haiek urrunkira ikusi zuten eta bere gana iritsi baino lehen hil behar zutela asmatu zuten. Eta horrela zioten elkarri. Hor non datorren ameslaria, hil dezagun eta bota dezagun kultura batera. Gero, piztizar batek iritsi duela esango dugu eta orduan ikusiko dugu zertarako izan dituen bere ametsak. Rubenek haien eskuetatik kendu nahian eta berriro aitaren nahi zedin esan zuen. Ez dezagunin, bota ezazuen putzu batera baina ez erantzi eskuri. Jose anaiaren eta iritsi zenean kendu zioten soinekoa eta urikabeko putzu batera bota zuten. Jateko eseri zenean Ismaelak talde bat ikusi zuten egutila. Zapatak zetorrena. Zurrikariak, errezianak eta mirraz zera bakite. Gameluen eta hitzegi zien bere senide. Zer irabazten dugu gurean nahi eta arren odola eskutatuz, salde zagun Ismaeltarroiei eta ez dezagun erantzi eskuri, gure amaia baita eta gure arabi. Merkatariak bigarrotzen atera zuten Jose putzutik eta hogei zilarretan saldu ziten eta Egiptora eraman zuten. Jauna esan da. Zukeman jauna. Zure neurri gabeko bihotz ona.
Aldi hartan, Jesusek honela esan zien apaiz nagusiei eta herriko zaharrei. Entzun ezazue parabola hau. Bazen etxeko jaun bat eta mahasti bat landatu zuen. Esiz inguratu, bertan olare bat egin eta dorre bat eraiki zuen. Eta nekazari batzuei eman ziren arrentan eta bera urrutira joan zen. Mahas garaia etorri zenean, bere morroiak bidali zituen nekazariengana, zegozkion hartzekoak jasotzera. Nekazariek ordea morroiei heldu, eta bata jo, bestea hil egin zuten, eta hirugarrenari harrika eman zioten. Berriro beste morroi batzuk bidali zituen, lehen baino gehiago, eta haiekin ere berdin egin zuten. Azkenean bere semea bidali zien, bere baitarako esanez, izango diote begirune nire semeari. Nekazariek ordea, semea ikusi da, honela zioten elkarri. Hori da oinorrekoa, goazen eta hil dezanon, eta guretzat izango da ondarea. Heldu zioten mahastitik kanpora bota, eta hil egin zuten. Mahastik gabeak datorrenean, zer egingo die nekazari horiei. Erantzun zioten, gaizto horiei heriotza gaiztoa emango die. Eta bere garaian, ordainak emango dizkioten beste nekazari batzuei utziko die mahastia. Jesusek esaten du, ez da duzuen helburu santua behin irakurri, etxegileek baztertutako harria, berori gertatutak giltzarria. Jaunak egin du gure begien harriari. Horregatik diozuen nik, jagoikoaren harrinua hauei kendu egingo zaizue, zuei kendu egingo zaizue, eta eta ekarregaziko dio beste harri bati emango zaio. Apaiz nagusiek eta marisioarrek parabola horiek entzutean, igarri zioten berentzat izela, eta Jesus preso hartu nahien zabiltzan, baina beldur izan zioten berriari profetatzat alzeukaten. Jaunak esana. Itun berria eta itun zaharra, esan genezagetik, hildo beretik dijoaz. Eta ez dago inoko kontraesanik, ez daiteke hori inoko kontraesanik, itun zaharraren eta itun berriaren artean. Jainoko berbera dira. Baina bai badagoela aldako esan genezake aldaketa kualifikatibo bat. Ez kontraesana, baina bai errevelazioan, jainkoak emandako errevelazioan alako aurrera pauso handi batzuk bezala badaude. Itun zaharrean ere arki ditzazkegunak, baina itun berrian beste mentalitate berri bat eskatzen zaigu, eta Jesusek bere esaten ezagir revelazioaren oso erakartu. Horregatik, ulertu gabeko itun zaharretik itun berriaren argitan esateko modu zuzenean ulertu ahal izateko. Y una de las diferencias, digamos, que aparece, o de diferencias, como digo, nunca contradictorias, nunca contrapuestas, pero sí como unos avances. Un poco aparece en la escritura la idea como un niño pequeño, primero solamente puede comer leche y luego puede ir cogiendo cada vez más alimentos. De la misma manera es la forma de hablar de Dios en el Antiguo Testamento es como más, sin especificar demasiado las ideas más principales, y va progresando hasta llegar a la plenitud del Nuevo Testamento. Y una de las ideas, algunas de ellas chocan en la mentalidad sobre todo las clases dirigentes del pueblo de Israel. Y una de las ideas con las que chocan, digamos, de lo que enseñaba Jesús, es la universalidad del mensaje salvífico de Dios. El pueblo de Israel creía que la salvación era para el pueblo de Israel. El Mesías venía para el pueblo de Israel. El mensaje de Dios era para el pueblo de Israel. No poniéndose en contra de otros pueblos. En el Antiguo Testamento aparece, tienes que querer al extranjero, tienes que acoger al peregrino, pero sí que sentían que era algo como exclusivo para ellos. Sin embargo, el mensaje
Antiguo Testamento algunos de los dirigentes más importantes del pueblo de Israel. Por eso Jesús les hace ver cómo, incluso de una forma profética, como no le van a aceptar a él, y casi el pueblo de Israel, que era el que tenía la mayor facilidad, porque tenía todo el Antiguo Testamento, para abrazar el cristianismo, casi es el que se va a quedar más bien fuera. No totalmente, porque los apóstoles eran judíos, la Virgen María también, muchos de los primeros cristianos lo eran, pero es verdad que como pueblo de Israel no se integró como debería, no fue que el Antiguo Testamento acoge a Jesús y lo reconoce como tal, como Mesías, en su inmensa mayoría o en su totalidad, sino que la mayoría no aceptó a Jesús. Por eso nos habla de este tipo de parábolas, aparecen varias distintas. Hoy es como un dueño de ¿cómo se dice?, unas viñas, tienen los trabajadores, pero estos no le pagan, le matan a los mensajeros que les manda, le matan a su hijo, etc. Y un poco es la idea del pueblo de Israel, a quien Dios le había dado realmente una situación privilegiada, prioritaria, no acepta, sin embargo, a Jesús. Tampoco les hicieron caso a muchos de los profetas acabaron mal, los apedreaban, los tenían que escapar, o les pegaban. Y a Jesús, como aparece un poco en este evangelio, en esta imagen, esta especie de parábola que cuenta Jesús, y a Jesús, que es el Hijo, también acaban crucificando. Por eso dice, se les quitará ese campo de viñas y se dará a otro pueblo distinto, un poco como diciendo, al no haber aceptado, ahora, pero siempre tenemos que entenderlo con la universalidad del mensaje de Jesús. Es decir, es para todos, no es que es solamente porque no lo han aceptado llega a los demás, sino que ellos mismos son los que se excluyen, eso como digo, no en la totalidad, nunca podemos generalizar todo, pero se excluyen en un porcentaje alto. A pesar de todo, la llamada de Dios siempre sigue presente, no es que haya quedado excluido. Es decir, si algún día pues, las autoridades religiosas judías aceptan a Jesús como Mesías, pues sería algo fantástico, algo maravilloso, y posiblemente sucederá. En muchas de las profecías aparece que se va a convertirse el pueblo de Israel, etc. Pero en cualquier caso, con esto termino, lo que queda claro de este tipo de mensaje de Jesús es que su mensaje, su salvación, es absolutamente para todos. Por eso la Iglesia, una de las cosas que tiene es la catolicidad, que significa universalidad. Es para absolutamente todo pueblo, toda lengua, toda nación. Eta egin izagoren gure eskaria. Eskatuko dugu, gaixorik dauden pertsona guztien alde, analitikoak indarra eman dezaien, eskadezaiogun jaunari gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko Meza Santua bereziki, Pepita Estangar, Jose Luis Berazan, Manuel Iribarren eta bere emaztea Pili Estangar, eta Nikolas Audias jauna bere baitan hartu, eta handik gurean egin dezaten, eskadezaiogun jaunari entzuna eta horra bihotzez egiten dizkizu eskariak Jesu Kristo jaunari. Tartez, Amen. Oh
eta ikustu hemen egiten duguna, eguneroko gure bizitzan bete dezatula Jesu Kristo gure jaune, eta bez, jaune zuekin, gora biloza, eskerrak jauniko gure jaunari, egokila bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, kangoiko guzti du bekideko horri. Zure seme alabei denbora salbagarrian ematen diezu. Bihotzen garbitasuna berrizta dezaten, eta horrela, beren grina txabetatik askatuta, mundu iragankor honetaz ardura daitezen, betikoari zintzo jarraituz. Horregatik, santi engelu guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dugula. Santu, santu, santua, dira guztien, alaiko jauna, zerun lurra, bete iraza, zure irizira. Santu egizkizu bada, hobitatu hauetzen espiritu exuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoan, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleen eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiokotatik, hau nire gorputz data zuentzat emango dena. Afalduan berdin kalizaturik, berriz eta eskerrak emanez, bere ikasleen eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiokotatik, hau nire odolaren kalizatata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizurean nire hori gari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen erioza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbaminaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzturako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristo eta odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bati itzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazuk, maitasun sura Franzisko gure ikasantuarekin, Florentzio gure hartzailerekin eta erizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizeko txaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, bereziki Betita, Jose Luis, Manuel, Lili, Nikolas, kalitzazuz gure ordegiaren argitan. Errukizak izkituaren guk guztiok betiko bizitza ditxi dezagun, jagoikoaren ama Maria Toatsuroekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure serbiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jagoiko alguztu horre Espiritu Santuarekin batean, oste eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsien jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Egin
sendo betiko zorionak itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet, bere bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, eman jozu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizi bezera, bizaldi, bizaldietan, jaunaren bakea, beti zuekin. Zure bakea. Hangoiko, zure mundu pekatua, erregulik jauna, Una hemen jangoikoaren bitrosaronan munduko pekatuak entzuduena zorion suak jaunaren maila dituak. Egin dezagun otoitz. Beti bideko salvamenaren hasia dugu jauna hartu dugu sakramentu hau. Egizu, aurrera egin dezagula salvamen hori iritsi arte Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, zuekin Ereika zaintzatela jainko guztiadunak, aintak eta semiak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pagean.